Errekan dibertsifikazioa definitzeko hitz bat erabiltzen da bereziki. Hori bai, ez da edozein hitz, etorkizuna da hitza. Sinonimoak dira dibertsifikazioa eta etorkizuna errekaren hiztegian. Definitzen hasita, dibertsifikazioa da errekan bide berriak uztartzeko eta etorkizuneko arrakasta bideratzeko modua. Horrela izan zen hastapenetan, eta horrela da. Orain hala izan da 60 urteko ibilbidean. Kale honetan bertan, torlojuak egiten hasi zirenetik, berrikuntza irekiaren aldeko apustua egin den unera arte, alegia gaur arte. Bi 2024 begira berrikuntza irekian eta startup ezberdinen sinergiak baliatuz bide berriak abiaraziko dira eta 2028an jarriko da fokoa. Soluzio irekiak eskainiko ditu errekak sarbideen arloan, integragarriak eta konektagarriak, finkapen adimentsua sustatuz, ekoizpen kualifikatuarekin eta osasun arloan edota hospitality sektorean proiektu berriak sorraraziz. Hori guztia da dibertsifikazioa, ideiatik abiatu eta sormena aterrizatzea eta industrializatzea. Ilusiotik errealitatea sortuz eta berriro ilusioa landuz, etorkizuneko errealitateak irudikatzeko. Horrela, ulertzen du errekak dibertsifikazioa. Eta etorkizunera begira ere, dibertsifikazioak protagonista izaten jarraituko du errekan. Gizartearen ongizatean eraginez, osasungintzaren arloan sakonduz. Automozioaren sektore berrituak planteatzen dituen erronka berriei aurre eginez. Edo 3D bezalako fabrikazio modu berriak gurera ekarriz. Garraioaren sektorea eraldatzeko pausoak ere ematen ari gara. Horrekin batera, pertsonen egunerokoa errazten saiatuz. Beti ere, puntako teknologia ardatz izanik. Eta horrela gure jatorrira itzultzen gara, etengabe mugimenduan. Egon nahi genuen tokian gaude, irudikatu genuen etorkizunerantz bidean, guztia imaginatu genuen bezalakoa izan dadin. Hastapenak garrantzitsuak dira, baina etorkizuna da guri dagokiguna. Dagoeneko, hemen dagoen etorkizuna.